Bueno, ba ba Arratsaldeon eh guztiei eta eta mila esker, eh, honetan parte hartzagatik eta eta gero bestalde ba bueno, ba baita ere galdetegiari emandako eh, arrera onagatik. Eh, bueno, nere burua aurkeztuko dut Mikel Bringas naiz. Jaurlaitzaren kirol kudeatzailea. Eh, kudea eh partekatuko dut zaiatuko naiz partekatzen dere pantalla, baina hemen arazo bat ikusten dut, partekatzen dudan bitartian, zaila egingo zidala jendea onartxia. Eh? E, jendea baldin badator. Ikusten naiz eta oen dere pantalla, ez? Lazai, Miguel, jenteak eh, izkatzen badau ni joan gonaz zartzean, eh, bale? Alde zo? Bai. Vale, oso ondo. Eh, pantalla ikusten alde zute, aurkezpena? Bai, ikusten da. Baina, Bai. aurrera ingo dugu, vale? Bueno, e, izena eman zuten guztia guandikan ez, ez dira konektatu, ez? Baino, baino azte kordua dugu eta, eta abiatuko gea. Gehienak, e, honetan zaudeten gehienok orputz eskuntzako irakasleak zeate, eta guztira goita masek, e, izena eh, eman dezute saiontan. Vale. e, pf, iragarri genuen bezala, ba, hau da saio honetako e, gai zerrenda. Mm, saiatuko gea azkar joaten, e, bukaeran ez tartia izateko eta eta ordu bete baino gehiago ez, ez lusatzeko. Gero, bueno, e, bestalde jakinarazten dizuegu saioaren irudi bat Twitterren mugituko degula eta eta bideoa e, YouTubeen argitatuko degula. E, datorren astelenean, mugimendu egunean ikusgai egongo da eta erabiltzen ari garen aurkezpen hau ere bertan e, egongo da. Molatzen ari zara, Joseba, jendea onartzen, bai ez? Bai, bai, bai. Bale, bale, oso ondo. E, bueno, pa, ondo iruitzen bat, zazue, harira joango gea eta... eta... Mundu mailan adituak diren mar, Trenbrake eta John Reillyk idatzitako artikulu horretan eh, kokatuko genuke abia puntua. Eh, bueno, bertan esaten ziguten da egungo, egungo lar, larritasunaren berri ematen ziguten. E, eh, esan ba, bueno, gure guain umetan erabiak inoiz eh, sasoi fisiko gutxien izan duen belaunaldia diala, oartarazten ziguten, eta eta egoera konpontzeko, eh, e, neurtzeko beharra aipatzen zuten, ez? Ingeles ez bada eh, hori, e, what, what is measured is treasured, eta nik uste dut honetarako e, ba, erabata proposa ez? E, Nola baita, baloratzen dugu, neurtzen de, deguna, eh? edo beste modu batean esan da, arazo bat neurtzen ez bada, ba, ikuste izinak gehatzen dela galdetegian irakasle batzuk e, galdetzen zuten, ez? eta eta hau zertarako, ez zeintzuk dira helburuak? Bueno, ba onura gehiago aurkitu ditzakegu, baina nik bi hauek azpimarratuko nituzke. E alde batetik e, etekin ateratzia irakasleak dagoeneko egiten ari diren lanari galdetegiaren erantzunen arabera, ba, bueno, bi erenek dagoeneko probak egiten dituzte korpuz eskuntzako saioetan. Eta bestaldetik, nire ustez, lagungarria izan daiteke jarduera fisikoaren sustapena agenda politikoan txertatzeko. Nire ustez gabezi potoloa dugu gai honetan eta adibide gisa irudi horretan ikustetzak ez hautezkunde aurreko EITB-ko debatia, e, eta nere ustez izan den datu bat da hor, e, osasun arloa, e, ez da bai datzen ari zirenian, inork etzuela aipamen egin jarduera fizikoaren e, inkuruan. Bestalde, ba, ba, egin beharreko osnarketa bat da, ba, hori, ez? E, jarduera fizikoa edo sasoi fizikoa neurtu behar dugu jarduera fisikoaren maila aztertzeko bi bide nagusi daude. Galdetu e, edo neurtu. Galdetuta ezkerreko txio horretan duzu ez, ez esaten ziguna. Eh? Euneko hogei, hogei tamarreko zehaztasuna lortzen dala. Eh? Galdetzen baldin baizute hori da lortzen dala, eh, lortzen dan zehaztasuna. Eta gero eskubiko irudian duzu eba oain, hemengo eskoletan garatzen ari den azererometria ikerketaren irudia. Horrelako azerketa egitea oso lan potoloa da, eta guain garatzen ari gara, baina ezin dugu pentsatu hau maiztazun handiz egin daitekeen zerbait denik. Eh? Gainera, sasoi fisikoaren maila e, erabaldotuta dago o, osasunarekin. Eta e, Eta beraz, bueno, ba, ba sasoi fisikoa neurtzea agian e, egokiagoa izan daiteke jarduera fisikoa e, aztertzea e, baino. Eh, jarduera fisikoa sustatzeko plan e, plan bat egiten danean eta askotan ateratzen den konzeptu bat da hori, ez, workforce edo lantaldea antitzarena. Irudi honetan ba saiatu naiz azaltzen gorputz hezkuntzako irakasleen e, garrantzia, ez? 1200 langile inguru, e, formazio, formazio unibertsitario especificoa eta dedikazio profesionala dutenak. Bueno, eta ah, bukatzeko e, eh, nire ustez, eh, hauesek dira ez eh, zaintza sistemak bete behar dituen eh, baldintzak. Mm, alde batetik, bueno, eskuntz, nire ustez, eskuntza zailak hartu beharko luke honen eh, lidergoa, baina osasun zailaren parte hartzea beharrezkoa ikusten dut, arlo horretan eragin zuzena duelako, eh, irakaslekin adostua eta, eta sortua, eh, behetik gora sortutako zerbait baldin badan ere ustez e, arrakastatsua izateko aukera gehiago izan du. Barkatu, ez? norbait sartu da mikrofona itzali mesedez, eh? sartu berriak zaretenok, itzali mesedez mikrofonak, ezkerk asko. Azaten, izaten ari ginen, bueno hori, ez? Betik gora sortutako zerbait baldin bada, ba, arrakastatsua izateko aukera gehiago izango izan izango lituzkela, nire ustez. Gero, eh, evidentzian oinarrituta, ez? Eta gehien bat osasunarekin lotutako evidentzian e, konparagarria, hau da, e, bai, bai gure evoluzioa denboran, ez? Eta bai beste gizarteekin baita ere. E, egingarria, egingarria ba, danontzako, osea, inplikaturik egongo dien guztientzako, irakasleentzat, ikasleentzat eta kudeatzaileentzat. Eta ba, Azkeningo isagarria esango nuke baskalagarria, ez? Hau da, hasi poliki poliki, osea hasi modua palean hasi nahi dutenekin bainon e, azteko asmoz eh jutia poliki poliki azten, ez? Bueno, hemen ez naiz eh luzatuko kontu honekin, baina bueno, hemen, e, hemen dezute pixkat bueno, eskalargarria izateko zehazten dian eh baldintza e, nagusiak, ez? eh dana den aurkezpen hau esan dugun bezala hasieran bideoa eta aurkezpena eta egongodia dia ikusgai eh datorren astelenetik aurrea e, mugimendu egunean eta pasako dizuegu horren esteka baita ere eta besterik gabe bueno hitza emango diote Josebari e, Joseba nahi dezunean ba, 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 aurrera e, pixkate, Joseba komentatuko digu galdetegian jasodian emaitzak eta bar Vale, va. Ba. Eh, bueno, arratsaldeon guztioi eta mila esker, e, oso harrera ona eduki dauelako iniziatiba hau. Iniziatiba hau dakizuenez eh mugimenduek erakundetik etorri izan eta eskatu oskuen e, kolaborazioa eskuntza departamentuari. Orduan, e, berriztapen berriz tapen zerbitxotatik, e, ni egoteko e, eta laguntzeko, eta horregeitik hau aurrera erabaki dugu jarraitzea, ez? Irureun pertsona hartu dabe parte, eta erditik ikus, ikusi aldo zuen les informean, dire lehen eskuntzakoak eta beste erdie, ia eunda berrotamar, bigarren eskuntzatik, ez? E, horietatik, esaten da, e, bueno, niz somatzen ebana hasiera baten, ez? E, ia eren batek egiten dauela testak, e, lehen eskuntzan, ia berroge daino ailegatzen dela, eta ia laro eta marrak, eguneko laro marrak, egiten dauela testak pasatzea euren ikaslei bigarren eskuntzan. Orduen, horrek esan gure dau, benetan badauela lan bat, eta jenteari interesgarria iruditzen jakola, eta erabiltzen dauela. Orduan, aprobetxetan datu horiek, ba, pentsau ezartzea, ba, Galizian bezalako lako sistema bat neurtzeko modu batez, e, neurtzeko erramienta erraz bate planteatzea eta zuen, esku, zuen eskuetara ipintea interesgarria litzatekela ez. Ni badakite, bigarre, lehen eskuntzan batez be, e, batzuk ez tabela, olako testak pasetan, ba, herramienta falta gaitik, ez, ez dakilako zer herramienta erabili, edo baremoak egiten nahiko lan nekosoa dalako, ez. Eta horregitik irutu jatan interesgarria olako herramienta bat e, egitea departamentutik eta albada, ba, osasun zailarekin batera, e incluso kirol eta jordera fizikoaren arloarekin batera. Bien, E, eh, ikusten zen nolako... Segundu bat, Joseba, barkatu, eh, jendea degu zain, ez? Eh? Albaldi bazuzuk eh, on, onartu zen dibeste latea behar naiz aurkezpenetik. Eh, Albaldi bazu baten badago zain... ez dut ikusi, orain ez dut ikusten. Vale, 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 ba, segi, segi, lasai, segi, ez, nerea eta zaite justu eh, alarma hori, baina, bueno, segi, lasai. Uh, Segi, segi, gero bueltatuko gara Joseba. Berandu xamar vale. da baita desarteko beraiek. Ederto. Haurana. Bueno, e, ikusten badugu e, txostenen agertzen diren probak, gehiengo batek erabiltzen dagoena dire onjarrizko kualitate fizikoen e, testak, ez? Hau da, abiadura, flexibilitatea, e, resistentziarekin erlazionatuta dagoen e, e, e biotz arnaz e, neurketak, eta indarra. Bai, orduan nik uste horien hartu behar dugu horiek kontutan hartu, gero gut diseinatzeko gure sistema propioa. E, gero gertu geratzen dire, koordinazioa, erreakzio eta e, abiadura eta bizkortasuna eta horeka. Hor, e, ziurazki sortuko da lantalde bat, eta lantalde horretan parte hartzen da benen artean, erabakiko dugu zeintzuk eta zergaitik e. E, probak aukeratu modu erraz batez e, gero herramienta sortzeko. Segitzen badugu, e, gero e, oso interesgarria da urrengo galdera. Zeintzuk ikusten da ben interesgarria edo e, sistema bat adostea komendigarri izango litzateken, ez? Eta hor, gehiengo argi batek e, esaten dau, baietz, interesgarri ikusten da bela e, media i, lautik hiru pertsona pentsetan dabe egin behar dela, eta soilik euneko amaren batek pentsetan dago ez, ez dauela merezi duten, eta gero deko gu beste euneko amabostak pentsetan dago ez dakila zer pentsa hoez. Hori datuak pasetan badugu eta analizetan badugu lehen eskuntzan, ba, hor igual dago apurbete porzentai altuago zalantzan ez ia uneko irutik batek ez da argi ikusten. Batezbe batez gehiengoa jarritzen dugu izaten ez dakienak e, merezi dauen, baina bi eren argi agertzen dire alde. Eta aldiz, bigarren eskuntzan, hor, euneko laro marrak, baino gehiago pentsetan hau merezi dauela. Bai? E, bueno, ba, hau ikusitan ikuste dut, e, interesgarri izango litzatekele, olako herramienta bat sortzea eta danon eskure ipintea alde batetik bakoitzak modu erraz batez sartu alizateko euren datuak eta automatikoki agertzeko emaitzak eta holan urtetik urtera edo bi urtetan behin edo erabakitzen diren taldetan olako jarraipen bat egin alizateko eta bestetik departamentutik e, ikusi alizateko makrozifrak zelangoak diren eta zindan errealitatea eta datu horrikaz nik uste dut e, ba, gure politikoi eta goikoi modu erraz batez e, erakutze aldotzegu e, ba, jarduera fisiko gehiagoaren beharra. Bai, gorputz eskuntzako klase gehiago sustatzen, bai, beste iniziatiba batzuk sustatzen, jarduera promozionatzeko. Bai? Eta gitze gora bera hori da egiten dudan analiziaz. Gero ikusite azken e, bi galdera, E, hori, zure uste sistema hori sortzeko zehartu behar dan haintzat, hor, e, bariabilitate asko dagoz, zehaztapen maila izugarriak egon dire, eta iaia ia bakoitzadeko bakoitza deko bere iritzia, bere ikuspuntua, eta buf, e, anistazuna terriblea da. E, Zaiatuko gara talde, lan talde horretan, ba, danon iritzi edo gehienguaren iritzia e, kontutan hartzea gero herramienta diseinatzeko lehen esan dutxu da moduan. Eta amaitzeko, ba, zerbait gehi hau e, eh, adieraztea, adierazi da dutenak, esan dabe ge gehien baten, ba, lehen eskuntzen egitekotan, izango litzateke azken zikloan edo inkluso zeigarren mailan bakarrik, eh, eta bueno, bai, nik printzipio hori logiko ikusten dut, zikeran martzan azteko, ba, egingo da zerbait eh, erreza, sumea eta pilotaje bat e, e, proposatuko da. Eta gero apurki apurki esperientziagaz joango gara ikasten eta fintzen e, erramienta hori. Bai? Hori zeda dana. Oso ondo, Joseba. E, Adoz esan, e, zonarekin, adoz egin eta gitu nahi dituzke ba, ideia batzuk ez, bizkate, zuk esaten zenuen bezala, ba, galdera ireki hoietan emandako iritziako susberdinak izan diela, ez? Eta denetarik egon e, dela, e? baina nik pizkat ideia hauekin e, bueno, alde batetik argitu ber da ez? E? O sea, mo, argi utzi ber dugu momentu honetan e, bueno, agindu Bueno, ba de, agintu hau martxan jarri behar degula, baino adostu behar dugu e, zer ebalatu behar dan, noiz ebalatu behar dan, da, ze adina eta ze maiztasunarekin, zeren bidez, da, ze probak egin behar ditugu, nola bildu datuak, nola erabilitatuak, nola kudeatu behar guzti hori. Eta gero, ba, Josebak esaten zuen bezala, ba, e, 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 erantzunetan oso oso iritziz berdinak ziuden, ez? Baino, eta batzuk gelditzen zian detalle txikikin eta beste batzuk oso modu orokorrian hartzen zuten. Horregatik esaten dut nik argita garbi utzi nahi hau dala ekimen zehatz txiki bat. Eta honek ez du konponduko, ze batzuk sartzen zituzten, saku berian arazo guztiak eta ez du konpontuko eh, jakinadan bezala ba, ez gizartearen arazoak ez eskuntzarenak ez korputz eskuntzarenak ez jarduera fisikoarenak baino holan izanik ere imperfektua izan da ere eh? ba, ekarpen positiboa izan daitekela uste dut Eta gero, ba, bueno, beti hori, ez, e, nola errealitate berdinarekin batzuk, mehatxu bat ikusten dut, et, eta beste batzuk e, aukera, ez. Aukera garbia, bueno, ba, nere hobetzeko, ekarpen e, e, bat egiteko gizarteari, eta beste batzuk, e, ba, bueno, ba, lankarga bat gehiago bezala ikusten dute, edo, edo traba bat gehiago e, bezala, ez. Bueno, hau pixkat, Joseba eta Bioke aurkeztu nahi genitxun, e, e, ideiak holan azteko, e, gero, bai bukaeran plantatuko dizkezuet, bueno, pa pauso zehatz batzuk e, eman nahi ditugunak, hemendik e, e, aurrera. E, nahi badezue, hemendik mm, aurrera, bueno, libre temora nik uste joan garela ondo, azkar egin degula, gure sarrera hau, eta hemendik aurrera, bueno, ba, irekitzen dugu tarte bat e, ez da bai da, egiteko edo norberak bere ekarpenak planteatzeko, plazeratzeko eta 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 edo zalantzarik baldin baizute, zerbait ez bada garbi geratu edo gehiago sakondu behar badegu ba bota lasai eta saiatuko gea. Orain da orain da momentu egokia. Ez dakit nor, norbait animatzen dan aste Az, azte, astea. Nabaisue E, eh, ireki mikrofonoa, aitorrek agien zerbait esan nahi dugu? Ez, es ez ez barkatu. Ata zein nire, zireki zaitu jo bat baino ez. piztu mikrofonoa lasai, eh? zerbait komentatu nahi baldin bai zuen. Joan gara... Pildurtuta, edo bueno, unitxerre ematen du baiet. Eh, pertsona mediatikoa denez, esperientzia bueno. badu. <laughs> Eta hori janidea dira zui Bai, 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 bai. Nola, kendu dut. A ber, eh, nik baino aukera ikusten dut, argita garbi. Nik uste dut aukera dela, eta hori, pa, pa, beste pausu bat dela. E, gizartearen aurrean, gorputze irakasleak, eh, o irakasleok, ba, bueno, beste modu baten aurkesteko. Eh, garrantzitsua dela, nik uste dut, eh, ondo zehaztu eta adostea, horretan gaude. Eta gero, ondo azaldu eta ondo saldu gauza biak, ze, zuek esaten zen dute moduan, bai Josebak eta bai Zeuk Mikel, e, eh, Claro, irakarle asko ez, ez dute ulertu, hasi dira inklusibo tasunari buruzitz egiten, laro eta laro gehi eta margarren amarkadan egiten ziren frogak, froga hau bai, bestea ez, baina bueno, eh, nik dut ondo azaldu behar zaiela, E, ondo saldu gero gizarteari eta a, aukera ona dela. Bestetik e, ideia edo karpen moduan, nik uste dute gazteizko fakultatean, deustoko fakultatean, hor lizentziatu graduatu berriak irtetzen direnean, hor ere azaldu behar zela, irakasle eskoletan, eta gero ja, e, niego alfa, alfa hoiek entzuten eta ikusten, Jonathan Rodríguez, ez dakit nola den hori Andaluziako ikertzailea, Ba, bueno, hor badago alfa horretan, alfa horoko rara, gero alfa alta prioridad nik uste dut hori dela gurea, ni, ni, nire uste apalean, ez, eh? Se, claro, azten bagara, tolesdura dura subeskapularrak eta trices toles dura eta neurtzen nik uste dut hor arazoa izango benukela, kamiseta endu behar dituzte, edo, buf, eta nik uste dut hor sekulako arazoa, eta, baina, bueno, alfa alta prioridad egiten bada, nik uste dut horrelakoak orokorrean egiten direla, da nire, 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 keska edo da, jo, mutureko sufrimentua ez da esitxailea, esaten zuen batek, Eta ni horrekin bat nator. Ze ikasle askori, e, eh, ba, bueno, hogei metroko tese hori edo ikasle esaten dute, eh, el, el, la, la proba del pi esaten diete ikasle, que está, bueno, kurs nabete edo le, le legerren proba hori egiterakoan, e, eh, ikasle asko, que, ba, bueno, sufritu egiten dute, pila bat. Orduan, gure test hauek edo gure proba hauek hau, sufrimentuarekin erlasen atxe maritugu, irakasle batek esaten zidan, e, eh, mendozak Mendoza, esaten zidan askotan, esaten dit, egin, eh, Eh, lehen eh, e, edo gimnasia hori eh, el, elkartzen zen potroarekin eta oik, oik, eta gaur egun edo a, urte batzuk aurrera go, eh, la, proba prueba del pi horrekin, ez da, ikasik esaten, te acuerdas de cuando hacíamos, eta hori sufrimentuarekin relacionatzen dute, gehienek, eta gero gutxi batzuk, oso egoera altua dutenek edo kardiovaskularra ona dutenek, ba, bueno, e, eh, arrakaztarekin. Borduan, horrez dakin nola kudeatu, Eta gero beste, ba, bueno, erronka bat ere bada, lehen eskuntza, noiz hasi, nola hasi, eta hor ere, ba, bueno, salatza daude, hor, bueno, ikusi badia ikerlarik ekser esaten duten, evidentzia zientifikoak zer dioen, eta gero tesak egitea, ba, bueno, seguruak, ede, fiableak, errazak, eta estandarrak. Eta gero ni benetan eh, aurreko Eh bueno, jornada hoetan edo itxaldi hauetan eh, komentatu genuen dafiz hori biri gustatu saitasko eh alde hori osakidetzarekin datu hori konpartitzea. Hau da, guraso ipaimen askatuta ikusi behar da nola dauden gauza hori guztiak, baina uste dut hori oso nura onuragarri izango litzatekeela, eh, pediatrek, hau da, familia medikuek datu horiek izatea modu estandarizatu baten eta erabilgarriak izatea eta gureki, gugara profesionalak harreman izatea, claro, gainkarga izango da, bai bai, izango da. Zete zoi sartu behar dira beste mod batean, oain no? igual Excel horri batean sartzen genituen, eta punto, gero igual beste formatu batean aldaketa egon behar da, ikasi egin behar dugu nola sartu datu iek, e, norbaitek testo aldatu egin beharko ditu. Eta ikastetxe batzuetan ez badira egiten instituto batzuetan, bat, bat, bat ba, egin beharko dira, edo, bueno, gomendia man gozaie, baina hau, erakargarria egiten badugu, eta ondo saltzen, eta saltzen badugu, batez ez eta beste zetas, ba, klaro, eh, nik uste dut irakasleak eh, apuntatuko direla, esan dut, oie, ze hona, ez eh, egin dezagun eta aurrera eta erabilgarria da eta balio garria da. Ba, bueno, nire, ideia hori. Eta gero, eh, komentatu duzu, e, eh, agindua dugula martxan jartzeko hau, no, noren agindua zehazki? Bueno, eh, a ver, al agindua da nire nere zuzendariak agindu hori yeah. e, emantzian esan karbi dauka e, e, piloto bat egin behar degula aurten eh? eta mm, itxe yeah. eta itxe da omen dago bi departamentoen artean osea eskuntzan ere begi honez ikusi omen dute hau eh? e? hori da nik dakadan informazioa yeah. e, esan bezala zehaztu behar da dena e, Posgarria iruditzen zaitzuk baita ere, zer ikusiko zute, endere, nere proposamena ikustet, a ber, ibili naiz aztertzen daudena ez aukera ezberdinak, e, nere ustez momentu honetan, bueno, ba potoloenak izango obligateke aipatu duzun bezala Dafis e Galiziako referentzia, mundu mailan agian e, sistemari garatuena da Esloveniakoa. Eh, quero momentu honetan badago Europa mailako eufimos izeneko proiektu hori, baino e, alfa baterian ikuste dut, alfa bateriaren atzian lan handia dagola. Eh? Oso, oso. E, amar, urteko edo gehiago lan dagola pilatuta, jende oso ona lan, e, lan egiten e, proiektu horretan, gero bestalde, bueno, ba, e, oietako batzuk e, granadako profitaldekoak dira, eta, eta hau da, Nolabait, gertuko jendia izan daiteke baitaren, non, non, E, momentu batean baulkularitza eskateko Karla gaiteko eta bai bai, e, aritzeko daiteke e, e, hor aukera e, aukera onak ez eta gero bueno zuka zen zenu baita ere osasunaren e, osasunarekin dagoen harremana esaterako Galizian Eslovenian baita ere Eslovenian gertatzen dana da eh gurasuek e, onartu ezkero pediatrak E, ikus ditzake datuak eh? eta eta nik uste hortik ateatzen dela sortzen dela oso aukera ona. Hau da, ah, e, osasun osasun arlek, arloko profesionalek e, lotzea e, jarduera fisikoa eta osasunaren arteko harreman hori. Oandikan gabezi handia dugu. E, gauzak aldatzen ari dira esaterako Nafarroan e, medikuak hasi dira ja, bueno, ariketa fisikoaren inguruko e, edukiak jasotzen, beraien informazioan eta barreta Eta bar. E, eta poliki poliki nik uste eta hori dela realitate bat, beste estatu batzuetan ere berdin gertatzen ari da, aldatzen ari dana. Mm. Eh, eta bueno, neurri batean, bueno, gakuan ikuste dela, zuk esaten zen una ondo saldu behar dela, ondo saldu ja, behar dela, zer dagoen, eta nik gaituko nuke beste gauz, poliki jun behar garela, ez da, e, sentitu behar e, bortxatuta bezala, ez, ez, ez izan behar da borondatez, haintza hartu esaterako eslovenian, post urte behar, behar izan, gozituz, behar izan zituztela e, eskola guztietara iristeko poliki poliki azizidan eta momentu hontan eslofit sistema eskola guztietan egiten da, e, urtero pasatzen dituzte probak, eta e, populazioaren erdia, ja, eta Eslovenia da, ba, bezalako toki bat gutxi gora beha, bi eta piko son. Mm -hmm, bai. Baina hori horrek esan eskatzen du, progresio bat, prozesu bat da, poliki-poliki joan, e, presari gabe, baina eten e, gelitu gabe ez, nik uste hori izan ber da. Zurine, zertu da. Bueno, beste zalantzarik, e, komentariorik. Bai, da gainera, eh, Mikel, josebak esan duen moduan lehen nik uste dute argi daukagu guk eh, eta evidentzietan oinagituta dago ordu gehiago behar ditugula ordu txeskuntzakoak. Baina gauza bat da eskatzea, baina nik uste dut honekin bat txispa biztu egiten dugula. E, oida, oida esaten dugula. Eta esatu bakarrik, baizik eta begira hornez egatik eskatzen dugu. Begira ze garrantzitsua den, begira ze onura egiten dion gizarteari, euskal gizarteari, egure umei, eta gainera orain COVID-19 guztia hau dela eta sedent sedentariotasuna gero eta areagotzen ari da. Datuak hor daude munduko eh, os os osasun maidan, ez da, orduan, ba, bueno, uste dut, e, eh, pausun positiboa dela eta garrantzitsua. Bai, posten nahizuk eh, irakurketa hori egiteak baita ere, ze, ze, e, galdetegian batzuk ikusten zuten, egiten zuten kontrako irakurketa. Ordu gutxi dazkagu orduan hau ezin da garatu. E, ez, agian egin behar deguna, pentsatu behar da, hau da arrazo bat gehiago erakusteko zei garrantzitsua den gure lana. Eta, eta, e, eta erakusteko e, e, eduki gehiago izen behar dula, ordu gehiago behar ditula. E, hori nik uste, e, irakurketa hori da egin behar duguna, eta ez kontrakua, mm -hmm. baino. Ben, besteok ok. nola ikusten dezute Zalantzarik, proposamenik Ireke, ireki ireki lasai eh mikrofonoak eh, eta bai arratsaldeon bai atsaldeon Pistu kamera mesedes eta bai. eta e, mikrofonoa eh lasai bai arratsaldeon e, ni pizkatari nintzen itxaroten e, eta bueno, ez sartu nahi lehenengo ja lehenengo momentuan nire iritzia emateko eta bueno, ba, nire aportazioa edo egiteko gaurko saio honetan eta bueno, nik e, ez dakit e, bueno, jaso dut ondo en, e, e, no hau eta bueno, pues, bezala ere ba, e, jasotzen duzu motivazioa, gauzak mugitzen ari direla, e, bueno, buru orokorrekin, el buru orokorrekin e, o el buru begiratuta, e, bueno, etekin ateratzea irakasteak dagoneko egiten ari den lanari, irutik bik egiten dutelako eta bar, ondo ikusten dut, eta jarduera fizikoaren sustapena agenda politikoan ipintzea, nolabait egitasmo honen eta Eusko Jarlaritzaren ba, gobernuaren ba, asmoetako bat ere ez, gure esparrutik ateratzea gai hau eta helburu guzti horiek, ba ez dakit, ondo jasotzen ditut, ondo ikusten ditut, baina bueno, gero e, ens analisi zehatzago eginda eta atzo biari zen dituzten e, bueno, loturak eta aztertuz eta gaurko saierako nolabait prestatuz nere burua, ba bizkat sakontzeko ariketa egin nuen eta bueno, ba nere bueno, aspektuak en, duda hondiakin ikusten ditut eta bueno, esanait e, analisi bizkat negatibo egiten dut ba, puntu batzuena. Ea ondo azaltzen nahi zen, ba, biskat urdurin agolako... Bota, e, bota, bota lasai bota bai, Alde batetik, iruditzen zait, e, bueno, gorkutze eskuntzan, irakaskuntzan, ez? Guk e, eginde behar degun aportaziorik handiena ikas gure ikas lehengan, ez? Laburtu beharko bagenu eta zentratu beharko bagenu galdera hori, iruditzen zait, izan behar duela gure ikaslei esperientzia positiboak ematea. Eta lan hildo zentral horretan antolatzea ba, egiten ditugun gure bueno, ez, programazio, jarduera, e, antolaketa guztiak. Ez? Eta horren bidez e, bueno, ba, lagundu ezak egula, jarduera fizikoaren sustapenean, ikasleen oituretan, eta horrek ekarri dezakela atzetik, ba, bueno, ez, etorkizunean oitura horiek sendotzea, sasu fisikoa garatzen joatea eta horretarako ba azaltzen ziren hoka osnarketetan galdetien osnarketetan ere nik zalantza ondia jartzen dut benetan horrelako test bateria baten eh nolabait ez e, ohitura eta esarpena jartzea gure hezkuntza sisteman ba aber bateragarria diren bai iruditzen zait, neurtu beharra eta esan dezuten aspektu horiek e, ba, garrantzitsua direla eta beharrezkoak eta egi esan gero gure esparrutik eta beste zail batzuetara eraman analizateko egin beharreko ba, pausu bat dela, baina hori e, neurketa egiteko ezarri behar dela ikastetxe guztietan oitura edo nolabait arau zabal bat moduan eta urtero egitekoa eta horrek emango digun ondoren emango digun informazioa eta horren bueno, horren lanketa ere ez dut ikusten en, ba, batera joan behar dutenik duten alegia e, neurketa egiteko beste gizarteko ba, gaiak gai asko bezala neurketa bat egiteko hartu daiteke esanguratsua den en, lagin bat hor beste modu batera antolatu eta benetan eskaini herrien tamainaren eta ikastetxeen tamainaren eta ezagorren araberako lagin aukeren artean borondatez hor parte hartu nahi duen ba, ba irakasleak adibidez gonbidatzea eta horren bidez jasotzea informazio hori EAen dagoen sasoi fisikoren inguruko e, maila eta hori egin daitekela, baino ez hezkuntzara zabaldu eta nolabait gure hezkuntza sisteman konturatu gabe obligazio bat dezela ezarri, gorputzer eskuntzarekiko ikuspuntuan eragin handia duela horrek, bai? Horke nire uste apalean, test fisikoak egitearena, zentzu batean ere da lotuta dago oiturarekin, egin delako beti, gen daudelako bueno, interneten en, bateria pilo bat, eta bueno, datua kuantifikatzea, eta neurtzea da gizartearen fenomeno eh, orokorra da, Baina, bueno, horrekin lotuta zailagoa dela iaia ia, ia moduan ez egitea, egitea baino. Mm -hmm. Esan nahi, eta askotan egiten dugu, iruitzen zait, da igual, jo, bat emate gaizki hartu dezake, baino ez dakigulako momentu batian zer egin, ez dakigulako nola sustatu jarduera fizikoaren hori ez, nola baiteko analizia eta norberak barneratzea bere sasoi fizikoa nola den, eta argi dago froga egiten direnean, motivazioa sustatu daitekeela eta sustatzen dela, eta batzuentzat oso interesgarria dela, baina beste askorentzat, leno aipatu duen bezala unitxerrek, esfortzu fizikoa muturrera edo en promera modu progresiboan intensidadian igota, askorentzat, adin, horret, adin askotan oso esperientzia e, negatiboa eta aspergarria eta eguna zehatu dezakeena, ez? Piskat, e, eguna E, txafatu nola baita esateko, ez? E, azitema, ez bet, gela dbh nere kasuan, ni dbh ematen dut gela arrunt batean, ba, euneko gehi tamarra egingo du, baina iruditzen zaite euneko iruro bere errealitatea, bere motivazioak, bere e, pentsamenduak eta bere jarduera fizikoarekiko ikuspuntua oso urruti dagoela eskema horretatik eh a ber, batzuk eh itxoiten e, esku altzatu dutela lendabizi so. Joseba ta gero Unitzer. Bai, ta naibazue bukatzeko igual bukatuko denik eta gero itzeko dutela bai. bai. Etzeko, izango da bakoitzak bai. aipatzea, eh. orduan, eh hori lotzea jarduera fisikoa sustatu beharra gizartearen aurrean agenda politikoa eraman behar izatea, ba hori modu honetan eh, egitea, ba hori, hori nik ikusten dut, nire ustez, badagola, e, eh, bueno, ba, nola gaiteko inkoherentzia puntu bat. E, gure nere ustez, eman bertzeizkie, bueno, ba, esperientzia positiboak eta beraien mailean egokitutako gauzak, eta agian beste esparru bat izan beharko lukela, eaeko sasoi fizikoaren neurketa hori motivatuta, e, neurketak fiableak e, egin alizateko, irakasleak motivatuak egin izateko, beste esparru bat edo beste era bat egon beharko lukela. Eta informazio hori gero eh, adin batzuetan eta ikasleen motivazioa eh, galdekatuz eta motivazio pixkat sustatuz, ba, ba, proba batzuk egitea eta norberek beru eh, ezagutzeko eta bar, baietz. Eta azkenengo bidea bezala, izan ere ikasleek badakite normalean bakoitzak bere maila fisikoa zein den. Guk jarriko bagenuke e, eh, neurketa bat egiten, ikerketa bat egiten, geletan jarriko bagenituzke eta esango bagenieke ikaslei, ordenatu zaitezte zuen sasoi fisikoaren mailaren arabera txikitik handira handi txikira. Gehiengo batek eh, kokatuko luke bere burua zehaztasun eta zuzentasun handiarekin. Orduan, hau ez dut hain beharrezkoa ikusten edo ez dakit azaldu naizen, bueno, bukatuko du beste itxanda emateko. Vale, ados. dos. Eh, Joseba, e, eh, e, eh, bai, zel, bai kaltsatu, bueno, honen e, e, arira, esan gure dut, e, igual txartu ulertu dala purbetez. hori, gorpotz ezkuntzako mintegietan eztaba ez tabai dugu, eta zenbait e, mintegietan zutsu ganera. A ber, asuntua ez da hau derrigorrezin gorrezin behar danik. Hau ez da modu bate bideratzeko gorputz ezkuntza emetik aurrera, ez kontrakoa da. Ikusite e, gehiengo batek ja berez egiten dituela olako frogak, Asuntu izango litzateke errastea, hori egitea eta danok parametro berdinekin aritzea. Hori izango litzateke abantaila bat. Alde batetik Eukitea, erramienta bat danon eskura eta parametro berdinekin. Beraz, berdin denon egongosarien erraz ikusi aldozu zenolako bilakaera dekien gure ikasleen eh sasoi fisikoa edo egoera fisikoa, ez? Bestetik eh Eukitea holako datuak balio doskue beste gauza batzuetarako, bai? Makrodatuak, hau da, komunidade osoko datuak, adin konkretu baten, zezu konkretu baten, herrialde e, konkretu baten, eh, pintzak emoten doskue jakiteko hor gauzako beto txarrago edo ez daki zergaitik zelan dan benetako egoera. Hori informazio interesgarri izango litzateke gero bertara hurbiltzeko eta aztertzeko ze proiektuak edo ze gauzak diferente egiten diren hori adibidez niretzat baliogarri izango litzateke hortik esperientzia positiboak eta e, arrakastatuak ez? Eta gero hortik bideratzeko, ba, ez dakit, ba, partekatzeko, inkluso formazioak e, sortzeko horren arira eta erakusteko lako eredu positiboak. Eta irugarren ez, gara informazio horrek e, gerora begira balio badau beste estamento baten osasun zailak demagun, e, zerbait positibo atarateko eta laguntzeko gehien behar dauen e, eh, populazioan intervenzio txikiak egiteko, nik uste dut onuragarria dela. Honek ez dut esaten eh, derrigorzin behar danik, inoiz ez da derrigorrez izango, baina nik adibidez e, eh, klasek beti inditutolako olako, ol olako eh, proba fizikoak eh, proposatu eta egin e, ikaslekin taldezberdinak antolatzen eurek hartzean datuak eta bar eta ondo saltzean produktua, eh? Zergaitik egiten dan, gero urtetik urtera euren bilakara ikusi eta analizatzeko, zer egiten da ben, zer ez, zer espero da ben eta ze lortu aldan eta e, onegaz e, niretzat onura baino ez ditut ikusten eh barkatu sartu gaineta sartu gaineta itzali gaineta mikroa sarratu ah vale ya ja, ya yeah, listo esker gasko bai orduen Ni badakit e, eh, mundu guztiak ez dauela parte hartuko holako esperintzia baten. Beraz, ja bakarrik eh, oinarte egin egiten dabenak jarraitzen badabe egiten datu nahikotsuak ge, eukiko geunke olako olako ikerketak egin alizateko eta datu baliogarriak izateko nahiko lagin potentea dalako, ez? Edo zein kasutan, eh Mikele komentatu da buena. Eslovenian, larogei laroge garrena marka da zirela, apurke apurke joan zan sartzean e, e, hau eskolatan, eta hasieran naiz eta gitzi batzuk parte hartu, apurke apurke joan zan zabaltzen, ikusi eurien e, onurak eta posibilitateak, eta gero eta jente gehiago partu hartu eurien, eta gaur egunean, ba, praktikamente danok parte hartzen dabe. Bai, nik, e, desde luego, nire garaian, egiten ebanen oindala, agotamar e, urtetikona, olako herramienta eukingo baleu, ziurazki, ba, pilo bat aurreztuko neuke, bai? Ze, orduak eta ordua sartu ditut, nire baremoak egiten, aztertzen, moldatzen urtetik urtera, ikusteko eta gero, ba, ikaslei emoteko benetako informazio, ez? zelan dausen eta bar. Unitzer, zure txanda, eh, asko altxatu ezula eta partekatu ezu zerbait bai. txatean baitare. Horrera, horrera. Vale, bai, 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 eh, aritz, eskerrik asko, posten aizu ikuste berriro. Eh, a, jo, argudio zonak eman aritzek eta, eta eh, kontutan izateko adira gainera. Eh, nik eh, alde batetik ez zuzuk esan duzuna, badakite beraien zazoin fizikoa zein klaro, eh, baina eh, nik uste dut, denbora gutxi ematen duela, oda, nik uste dut, hiru saiotan posible dela egitea, nik hogei eh, urtetan zehar egon naiz egiten, hasieran egiten dituen, eh, porque siempre lo hemos hecho así, ez da? Eh, bidali dut eh, esteka bat horre, bai, entzenda, eskaz da eskestekit. Bai, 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 txatean da. barkatu, orduan hori, eh, ni hogei urtetan egon naiz egiten, eta hasieran egiten dituen, ibefetik berri, egin behar zelako, zartu nintzen ikastetxe batera, eta egiten ziren. Baina gero ja, txip aldatuta da ikusita zergaitik egiten ziren, eta zertarako egitea baino garrantzitsuagoa zen ikaslei ezaltzea zertarako. Eta nahi zu bezala, haritz, debeatzen egiten dituen egiten dituen esan edu, orain ja e, COVID dela eta aurreko urtean ez, ez ditut egin, eta aurten ere ikastetxeko berezitasunak direla eta ez ditut egin goproba fizikoak eta ez dago itura bertan egiteko. Baina egiten zirenean, e, egiten genituen DBHko lehenengo bigarren irugarren mailan, da laugarren mailan hausnarketa egiten genu, genuen beraien datuekin. Eta esaten nien nik, jo, askotan, datuak biltzea eta datuak e, gordetzea da honetarako. Eta gero, beraiek informatikarekin elkarlanean egiten genuen, azterketa bat, e, grafikoak egiten, egiten zituzten, eta zuke esaten zu moduan, badakit zein den beraien sasoia, sasoi e, fizikoa edo egoera fizikoa, baina beraien onura urte bakoitzean zehar, eta beraien askundearekin erlazionatuta, eta bar, digustu uste dut oso garrantzitsua dela eta eman behar badiegu gure ikaslei e, irizpideak e, iritar bikainak izateko, iritar kirolariak, iritar osasuntuak izateko, e, datuak aztertzea ere bada e, badago hor gaitasun bat eta ni ni, ni dut bizitzarako gaitasun horietan or ere datua beraien datu fisikoak aztertzea gero ta gehiago daude kesi si sunto garmin kesi saion miren e, pulserak horrelako e, erlojuak eta ba bueno egoera e, fisikoa zer den zertarako den ni gustu teorian baino e, posible dela horrela saltzea eta gero Joseba esan duen moduan E, asko egiten ditugu, hau da, irureunetik berreunek egiten dituzte proba fizikoak egiten ditugu. Orduan, E, oiek guztiok egiten baditugu berdinak, eta gainera, evidentzia zientifikoan oinarrituta, asko sobeto. E, Ni egonez ikusten ere, da, dafizen adibidez Galizian egiten dute froga bat e, goikaldeko indar muskularra neurtzeko, eta da, barra baten eskegita flexionatuta ukondoak. Eta bestean, alfan adibidez da, e, eskuko dinamometro batekin. Orduan, errazagoa da bigarrena, merkeagoa da, ze barra hori ikastetxe guztietan igual galiziakoa ez dugu izango baina dinamometro bat egon ikusten, ogoi eurogatik erosialda bat eta askotarako balio du. Eta evidentzia zientifikoan oinarrituta, gainera Mikkel zu audioan esaten du, eta galdetzen dio gainera. Esaten du, bakero ikusten dela beharrezkoa den eta datu hori fidagatia diren. Ba, nik uste dut orduan, ni, a ber, alde nago, baina e, prest eta gogoz ere aritzure lako keskak entzuteko eta guztion artean ez da bai datzeko, nik uste dut hori dela gauko helburua. A ber, aritzeak perri txeskatu digoitza, di, kar, karrik bat, bat nator e, aritzeekin, e, aritze botatako ideia nagusiarekin, hau da, e, jarduera fisikoa sustatzeko segurrazki, lortugarreko lortu garreko gauzarik importantena da, txikitan esperientzia esperintzia onak bizi, eta e, gogoa zezuk, ero gero esperintzia horiek errepikatzeko heldua zarenian. E. Eta e, horreatikan ikuste bai haintzat hartu behar dugula hori, osea, testa hauek pasatzia ahaldan e, aldan neurrian gutxienez, e, ba, esperintzia txarrak saiestu behar dituzela, ez? Eta agian horrekin lotuta e, egon daiteke maiztasunarena, hau da, noiz pasa behar dia proba hauek. Eslovenian egia da, egia da urtero pasatzen dituztela, baino agian ez da maiztasunik egokiena. Agian ez dago inbestitatu behar benetan ezagutzeko zein dan populazio baten sasoi fisikoa. Agian ez da inbestia aldatzen urte batetik bestera. Ez dakit guzti, galdera guzti hauek erantzun gabe daude. Aritza, aritzuri aitza, eh? nahi zunean. Bai, nik alde batetik pixka bat berriro, bueno, nere ikuspuntuari berriro heltzeko eta e, Josebak esan e, errazten dela eta eskura jartzen dela eta parametro berdinak erabiltzea, komunitate osoko datuak, e, bueno, formazioak sortzeko, horretarako iruditzen zait egin beharko litzake hori, ba, hemen gozasoi fisikoaren neurketa bat, baino modu hori informatzaile horretan, baino beste modu orokorrago batean egiten baden dugu, arriskua dago, hori lortasun bat sortzeko ohitura bat eta horre ditun estereotipo eta engorputzezkuntza eta bizitzarekiko dauden ikus, ikuspuntuaren ba, ba, ofizialtasun bat eta en, orain ez dela derrigorrezkoa aipatu du eta ez dela izango hasira batia, baina gero badakigu gauz nola bidera, bueno, men bukatzen duten, azkenean bukatzen dute derrigorrezkoak izaten eta nolabait kuantifikatu beharraren mentalidade hori, ba, ba oso indartxu gelditzen da, ez? hori alde batetik eta eta bestetik en, datuen kontua eta makrodatu horiek eta bueno, gure sasoi fisikoaren emaitza eta horren inguruko ausnarketa gehien gehienan ikuste hori mesede egiten diola en, gizarteari, administrazioari, irakasleari, e, ba, bueno, ba, ba planak eta kirol planak egin behar dituenari, baino ikasleari benetan hori ondo atorkion eta esperientzia positiboak eta gauza atxegin moduan, eta hori izaten du nik egiten ditutela test fizikoak oso gutxi, oso modu, bueno, ba, baitare, bueno, egokituan, eta ni nire bizitza pertsonalean, ba, kirularia naiz, nire burua forma mantentzeko etengabeko e, nekeak hartzen ditut eta gustatzen zait, eta ni nire buruaren gan, diot batzutan ez, olako eztabaidetan ematen du, ba, bueno, ez, e, eh, hainbeste kirola bizitzen ez duen irakaslearen iruditik egina daudela egin da hola analisi hori. Ni nere bizitza pertsonalean oso kirolari sentitzen naiz, baino hezkuntzan gaudenean egokitu behar dugu gure egiten duguna zer nola eta zertarako eta hor test fisiko hauen erabilpenari buruz ba asko nik uste hausnartu beharko genukela eta eta hori baditu arriskuak, ba, administrazioan eta agenda politikoan sartzearen helburu horrekin, ba, gure benetako lana nolabait e, ba, bueno, ba, modifikatu daitekela eta zaila, zailagoa izan daitekela, ba, hori, ba, ba, diversioa, gozamena, naturzaletasuna, e, estereotipoen kontrako ereduen lanketa hori ba, benetan zabaltzea eskuntzan, eta hori Beste laira hasiko duelako betiko kirol, mediku, eh, mekanizista ikuspuntu horrek, ez? Bere, bueno, ba, nik nire bere hauleziak ikusten dizkio dela. Bukatzeko beste itxan da utziko diet. Bai, bai. E, nik labur labur bat ere saiatuko naiz e, dela ideia bat botatzen. E, Arrisko hiek ikusten ditut, aritz bainon nik uste fi, a, asko ikaste zakegula baita ere beste baturen e, e, eskarmentutik. Eslovenia ari gara beinda da berriz aipatzen, baina Eslovenia ez da eh, bakarrik sistema agian sistemariko onena dutela neurtzeko. Errealitatea da momentu honetan Eslovenia da mundu mailan gehien mugitzen dan gizartetako bat. Hau da eta gizartearen onura lortzen degunean ikasleen onuran lortzen da. Hau da bermatzea ikasleak etorkizunean aktiboak izango direla, Nik ustean, zuzenian dijuala beren beraien e, onurako, eta hori Eslovenian lortu dute. Eiten baldin bat izute, atzen baldin bat zuten nazio mailako itxosten guztiak jarduera fizikoaren inguraren arabera, e, Eslovenia beti dago goi-goian, goi-goian eta ikaragarria da. Eta Eslovenian dituzten praktikak egia da, batzuk oso lotuta daugela e, kirol errendamendarekin, baina e, oiko bizitza aktiboa esaterako, e, Juan etorri aktiboetan ondo daude. Olako, eta olako e, eguneroko jarrera fisikoaren inguruko praktiketan. Osea, ez da bakarrik alde, albo batera joango dela. Ni uste aukera dagoela bere osotasunian onurak e, sort, e, lortzeko jarrera fisikoaren esparuan. E, eredu hori hartuta, eh? Eta seguro bere gabeziak ere izango ditu, baina, bueno, gutxienez, ez dakit beste niork e, zerbait jo, bota nahi duen, gaitu nahi duen, hamar minutu gehiago dazkagu. Bai, Mikel. Bai, Jonitxer. Nik beste, beste keska bat bai daukat, eta keska da datuen babesa. Bai, bai. E, Abre, oso garantzitsua dauda, da, adingabekoak dira, datu gero egero ez dakigu zeine gordeko dituen, ze, bueno, a ber, e, nik askotan entzun dut, eta oso, oso, ez dakit, harri gari irutu zait, naziek adibidez, Europan, hasi zirenean, ba, bueno, beraien e, judutaren kontrako guda horren edo esterminatzen, ba, ba e, adibidez, ba, ba, zeuden datuak, judutaren datuak eta, bueno, judutaren ez guztien datuak beraien erlijioaren arabera sailkatuta. Orduan Holanda oso erraz izan zuten judutar guztiak identifikatzeko. Eta Frantzian ez zeuden, eta listo. Zekaro, datuak izan da, e, Facebookek ere datu asko ditu, baina gero gertatzen da Cambridge Analytikakoa bezala, ez da? Datoi esaltzen badira, ba, gure kasuan, osasun datuak dira, adingabeko datuak hor, oso garrantzitsua izan behar da, nola kudeatzen ditugun aplikazio hori, oso segurua izatea, gurasoen baimenak, urtero egitea, eta gero hori nire kezka eta hori konpondu behar da, eta horretiaz badakigu arazo hori izango dugula, ba, bueno, nola kudeatu, badaude Euskal Herrian horretarako erakundea prestatua daudenak eta eskarmentua dutenek, eta bueno, nik dut hori e, ardatz garrantzitsua izan behar dela. Eta bestetik, eh, nik uste dut eman behar diogula ere tratamentu pedagogikoa Hau da, e, e, ikusi behar da, nola esartzen sartzen da nore ziberrin, edo izango dugun loe lo berri horretan, eh? ze horre ere zuen e, blogean ere eta Twitteren azaldu ditu zuen lo noe datorrela, ze aldaketa dagoen, ba, bueno, ba ikusi behar da, ze garrantzia duen, eta gero, nik, nik berri osate dute, nik ikaslekin egin du, lehenengo, bigarren, hirugarren da laugarren mailean gero egiten nuen hausnarketa, esan begira datuak, nik, nik neuk, eh? pertsonalki, frogak gurean egiten ziren urrian, eta gero e, eh, maiatzean urrian amaitzen urtero eta e, bat, batez ere badaude froga oso errazak eta oso gustu egiten dutena kabiadurakoa e, a, pisua taltura neurtuta bat, baina gero arazoa izaten zen batez ere e, ba, bueno, erresistentzia lantzeko, ba, bueno, kursna betori edo guk egiten genuen beste bat kuperrena eta horrelakoak. Eta hori batez ere ikasle askoren oso gogorrak dira. Eta haritxek esan duen moduan, egun horretan eta aste horretan ikasleak sufritzen horretan ziren. Jo, aste honetan froa daukagu da beraien artean zabaldu egiten zuten, da azken urteetan sare sozialetan ere. Hoi nos tokan la prueba kononitza, ez dakit zer, da hau da beste, eta emotikonoak negarrez da horrelak hartzen zituzten batzuk, eta gero, e, beraien artean sortzen zen keska eta sekulako bildurra ere kasu batzuetan, ze gainera nik saiatzen nintzen, aberez dilako notarako garantzitsuen ala egon. E, ez nik asma daukat en medikuen ziurtan, papatan hartzen ziren aste horretan, horrelakoak gertatzen dira, eta hori saiatu behar gara zaiesten. Claro, froga eta nola neurtuko du orduan eh, resistentzia kardiovaskularra. Claro, eh, eh, among jolazten, eh, amongaz era jolazten, beste era ba ez. Eh, orduan, karo, eh, gure gaur egungo gizartean esfortzua, sakrifizioa, horrelakoak ez daude modan, eta ez daude landuta familien artean ere. Eta niri familia asko ere idatzi, idate, mi hija o mi hijo no bazer la prueba de korrer. Ah, pues muy bien, eta argudio barik eh, ba, danik esaten nien, pues es como que no haga el examen de mate o el de lengua, el de inglés, no? Ba, ere, joan Bergara, baina gero haritxek esaten duena ere, gertatzen da eta askotan, eh? eta horrek ematen du hori zentzu negatiboa gure, gure ikasgaiari, bestetan ez dute sufritzen, hemen sufritu bai, hori ere astatu beharko genuke, denon artean. E, eh, minutu batean aritz, nahi baldin badu, azaldu txatean idatzitakoa, eslovenian jardura fizikoaren sustapenaren eta realitate positiboak izartean dagoen. Bai, Esan da, esan alderdi hori gizartean, jarduera fisiko eta gizarte oso aktiboa izatea, e, oso alderdi, bueno, positiboa da guztiz eta horrek eragin zuzena eta ona on, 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 on daukala gure ikasleengan, ez? o ikasleengan dudari gabe, ez? Baina hori lortzeko, edo errealitate hori lortu nahi dugulako, eskoletan gure arloan, e, test fisikoen bueno, ba, maila berdina jartzea edo lotura hori egitea nik ikusten dut ba, ba, ba ez direla en, bueno, paraleloak direla baina ezin direla en, bata bestearekin hain zuzenki erlazionatu, ez? Eta bukatzeko hori test fisikoen berriro nere idea, ba hori, ba, ematen digula guri irakasle informazioa eta eta ez eh hainbeste onura ikaslei. Eh. E, hori da gizarte honek gerotan tendentzia handiagoa dena neurtzeko pisa txostenak, ebaluazio diagnostikoa eta norabide horretan dago eta ez prozesuetan e, bueno, e, beste aberastasun batzuetan eta bete prozesuen anistasunean, ez? Eta Horrela nolabait muga bat gehiago ikusten dut gorputz hezkuntzako irakasleen sormenari begira, ba hori, ez, indar gehiago ematea betidanik izan dutena test fisikoek eta zu honetan ba, berriro ba, ba, berrindartzea, ez? Bueno, bukatuko dut bestela. Bai, bai. Bestela bueno, ja, saiatuko naiz e, eh, bukatzeko, eh, naiz partekatzen eh, berriz berriz pantalla e, eh, falta zitzaidan, bueno, azkenengo puntua ikusten da izaten ere pantalla bai momentu hontan, bai, ez? Bai. Vale. Bueno, e, zehaztu, emendik aurrera zer, zailo hau egin dugu, baina emendik aurrera zer ze, ze, ze dugu. Bueno, e, ni datorren astean bilera dakaten nagusiarekin, ez zuzendariarekin, e, eta nik uste, espero dut, hortik aurrera, bajoan gara, pixkat gauzak ke, gehiago zehazten. Eh? E, nik uste, aztertu behar degula gehiago, etz, apatu bezala, e, bueno, horiek dian erustez, erreferentzi nagusiak, sistema hau egiteko, alde batetik sortu dezakego gurea, baina niri irutzezaite, Ez aprobetatzia e, aurretik egin lana lan dela, hoiek ikusten ditu direla dauden e, sistema potentenak edo bueno, e, egokienak agian eta guztien artean ba alfa fitness. Hor, esan bezala, hau, hau partekatuko dugu eh hau e, eta klikatzen badzute esteka horretan Alfa Fitness eramaten zaitu karpeta batera nun horren inguruko informazio gehiago daude e, artikulu batzuk ekartuagotik esagutzeko e, e, sistema hori eta bueno esandakoa da e, uste naiz e, un ere berdin ikustea e, daude daude aukera batzuk eta alta prioridad edo deitzen duten hori e, nikustete nere neri itziz baita ere egoki eta incluso agian e, ba antropo, antropometriaren inguruko datuak agian saiestu daitezke baita ere e, osasun sailak e, biltzen dituen datuekin eta bar hori e, etorkizun batean noski eh bueno, proposatu abian jartzeko eraziatz bat, egin behar dugu, da, e, sortu txosten bat, eta eta e, ez da batean txartu, eh? e, adosteko, e, sistema bat, eta Josebak esan bezala, ba, nik uste modu apalian hasi behar garela, nik uste joan behar dara gutxienekoak zehazten, ez, nola bait, e, sistema ideala, baizik eta gutxieneko batzuk, eta hasi nahi dutenekin, irakasle, nahi duten irakaslekin, eh dizuego eta eta e, lantalde bat sortzen baldin badego ba baita ere, o sea, parte hartu nahi dutenekin sortu dezakego ba bueno, ba ezabeetarako lantalde hori eta asmoalizateke ba hori bai, Kastorte honetan bertan proba piloto bat garatu txikia, oso txikia, e, eskola batzuetan eta hortarako bat software espezifiko bat sortu eta e, aurrera e, eramatia au. e, hau. eh saiatuko nazu eta bueno, ba bueno, gara ondo denboraz eh eskerrik asko berriz, eh? E, aukera gehiago izango ditugu honi buruz hitz egiteko, hau esan bezala abia puntua baino ez da, hasiera batean gaude E, adosteke dago dena, goen dik, eh? eta poliki-poliki joango gara e, gauzaka adosten. Aintzat hartzen hartuko ditugu, emandako iritziak, botatako iritziak gaurko saioan. hau, e, hau hasieran esan dugun bezala, e, grabatzen ari gara eta publikatu ingo da datorren azte lenian mugimendu egunean, baino Josebak e, bialduko dizue e, e, esteka. Bueno, esker baten batek esaten digutxatean. E, eskerrik asko parte hartzegatik e, eta eta horren arte. Bai, eskerrik asko da noi. Bai. Venga, ahorrarte.